gizarte eragile ezberdinak, tartean Eguzki, Ekologistak Martxan, Greenpeace, Errausketaren aurkako koordinakundea eta Gipuzkoa Zero Zabor. Eta gaur batzar nagusietan egingo dan agerraldien aurrean alderdi politikoei eta bereziki Gipuzkoako herritarrei mezu bat luzatu nahi diegu. Honakoa da. Azken asteetan argitara atera diren zenbait berriren inguruan egiten dugun hausnarketa jakitera eman nahi dugu adierazpen hau sinatzen dugun gizarte eragileok. Hasieratik salatu izan dugu errausteko proiektu kutsatzaileak ez diola Gipuzkoako gizartearen beharrei erantzuten. Herritarren diruaren kontura aberasten segi nahi duen lobby ekonomiko baten diru goseari eta honek politikan eta medioetan eragindako daukan gaitasunari baizik. Bankuekin finantziazio kontratua sinatu ondoren, Markel Olano eta Carlos Ormazabal bankuetako ordezkariekin diru publikoz ordainduta angulak jatera joatea anekdota penagarri bat baino askoz gehiago da. Errausketaren aferaren atzean zer dagoen islatzen du garbiki. Baldintzak nor jartzen dituen eta nor obeditzen duen erakusten du gertaera horrek. Baldintzak enpresa handiek eta bankuak jartzen dituzte. Obeditu eta gonbidatu orduko agintariek. Ordaindu herritarrek. Bai angulekin, bai errauste plantarekin eskema berbera da. Schwab izeneko finantza produktu espekulatibo hori sinatu izana ere eskema horretan kokatu behar da. Batetik, bankuei egiten die mesede. Bakarrik 9 milioi erabili eta 90 milioiren interesak ordaintzen ari gatzaizkie herritarrok bankuei. Schwab hori sinatu zutenen erruz. Bestetik, enpresei egiten die mesede. Eraikitze lanak aurrez finkatutako egutegi baten arabera, eraikitzera behartzea da Schwab horren xede garrantzitsuenetakoa. Proiektuan atzera egitea eragotzi asko. Azkenean, errauste planta eraikitzearen onuradun zuzenak azaldu dira publikoak. Bai, azaldu dira. Errauste planta eraiki eta kudeatuko duen enpresa taldeak altxatu ahotsa. Oraingoan, bitartekorik gabe. Itzaletik atera eta zuzenean erakutsi dute aurpegia. Herritarren diruaren kontura negozio segurua egiteko ametsa arriskutan ikusteak aztoratu ditu. Beraien trikimailu guztiak hankaz gora doazela ikusi eta oldartu egin dira. Hemen sinatzen dugun eragileok, Eguzki, Ekologistak Martxan, Greenpeace, Errausketaren aurkako Gipuzkoako koordinadora eta Gipuzkoa Zero Zaborrek zera aldarrikatu nahi dugu. Administrazioak erabakiak herritarren interesei begira hartu behar dituela aldarrikatzen dugu. Eta era berean, herritarrak bestelako interes kaltegarrietatik babestu. Errausketa tratamendu zaharkitu, garesti, kutxako eta arriskutsua da. Badira hondakinak kudeatzeko eta osasungarriago, merkeago eta jasangarriagoak diran sistema. Bada garaia proiektu kaltegarri hori behin betiko bertan behera uzteko. Eta Gipuzkoan herritarrak osasuna eta ingurumena ardatz izango dituen hondakinen kudeaketa eredua gauzatzeko.